Naiz Bakarra elkartea duela 5 urte existitzen da eta hasieratik lan egiten dugu etorkinak eta euskararen mundua elkar hurbiltzeko eta etorkinak euskaraz bizitzeko aukera ematea eta aldi berean bertako hemengo pertsonai pixkat kanpotik etorritakoen jenden kultura ezagutzeko. Eta hortarako hainbat ekitaldi antolatzen dugu, eskaintzen dugu ere euskara ikastaro erresak edo komunikazio taldeak eta aldi berean antolatzen ditugu ekintzak gero jendea elkarrekin ezagutzeko eta elkarrekin ondo pasatzeko. Hori suertia nun nahikoak dien noiena Sasi guztien gainetikan dabiltza egan Inok ez zidan esana Euskaldun izatia zeinek ezadan Hobenuela hautatzia munduko hiritarri izatia Kantu leunak nahi nituzke jarri Eguzkia hainu bian denari Ta hainu maite duzun hori hasi gara proiektu berri bat eta hau da bereziki lan munduari zuzendutako ikastaroak eskaintzen eta kanpotik etorritako jendei aukera ematean ere euskeraz lan egiteko eta lanian ere euskera ikasteko eta nahi genuke enpresak eta enplegatzaileak gero eta kontzienteago izatea hori buruz kanpotik etortzen den pertsonak ere prest daude euskera ikasteko eta prest daude eta interesa daukate ere euskera lanian erabiltzeko. Hainu bian denari Zaindu maite duzun hori Kantu leunak nahi nituzke jarri Eguzkia hainu bian denari Zaindu maite